Sistema edo nola egin txapeketa, bozka nola egin hori Iturruztikan kopiatu genuen, Iturruzten itxena Iturruz mailan, eta guk pixkatin dugu zabaldu herri guztira. Torun, auzo bakoitzetik saiatzen geha ekartzen bi ordezkari behintzat. Torun, auzo bakoitza badauzka bere parte hartzaileak asko dira, zorionez, asko dira, jende asko egiten du sardu etxian. Eta orduan, gu saiatzen geha auzo bakoitzetik bi oihartzuna ekartzia. Baserria, etxeko sardua, profesionalak ez dute parte hartzen, eta bakarra etxekoa. Zera da, tensio egoten da. Azkenean nik uste dut norbeak badakila ze produktu ekartzen duen. Orduan badaki aukera badakan edo ez. Orduan, horrekin pizkat, urdu ditasune biziten da. Piki sanua, hoi beti, piki gabe dago. Garai batian gaztiak, berrogeita hamar urte kentzen nahi galako, orduan gazte, elkartu nahi numaite eta aukera izan zuten etxe hontako beko zati hau erosteko asmoa eta ondoren sortutako elkarte bat da, dela aurreko hilabetean, hilaren 6an edo berrogeita hamar urte egindako elkarte bat da. Naizta urte batzutan beste izen batekin ezagutu izan dugun, Ibargain, eta Ibargain izeneko elkartea dau, eta nahi duguna da, eta lortzen nahi gana da, oain momentu honetan, Ibargain esantaia jendeak kokatzen digu. Garai batean, nola beste elkarte batek erabiltzen zuen, haren izenian, eztarian zozketak zidela eta eztariak erabiltzen zutelako, beste erabilpen bat ematen zutelako, orduan, Ibargain bezala, momentu honetan ezagunago da, sortu zenen baino. Esan bezala, tradizioa atzetik heldu da, atzetik, bertso astietik heldu da, eta orduan pixkat ikusita Iturruten ze exitua, ze ondo joten zen hori, nahi genuen pixkat pasa zara, herri mailara. Orduan, hasieran aekak egin genuen, aekak zaukalako infrastruktura bat, esan dezagun, dela antolatzeko, eta orduan pixkat harrekin hasi ginen. Mingo utzi zunean, guk hartu guen, Ibargainek hartu zuen. Hasieran, aekak egin gutxi, bi urte egin dituen. Amaiken hasi ginen, 12 etzen egin, eta 14 guk hartu genuen. Elkarte batean gu tartian gaude, ez zarta, ez gazte, gu atzeko eberatzen diogu, eta ikusten duguna da gazteak badaudela, eta gazteek erabiltzen bali maute, bermatua dagoela elkarte baten erabilera. Ondo dijoan elkarte bada, eta hori da.